Kaixo. Ez ezti? Kaixo. Zer moduz? Oso ondo, Aitor. Ondo, prest? Bai. Bagoaz, bagoaz. Oso ondo. Lehenik eta behin, nor da Ainara Praiz? Ainara Praiz da EAJ PNV-ko alkate hautagaia, hemen Orozkon, eta momentu honetan bajan daukagu, eta bueno, ba, bere taldeak egiten ari gara lantalde moduan ba, bere aurkezpena, eta gaur ni ditokatu zait. Orduan, berari buruz esango nukena, ba, bueno, darama hemen denbora pilo badia biztalde moduan, eta bueno, ba, bi alaba ditu, hemen eskondu zan, eta bueno, bera euskal filologia ikasi zuen, momentu honetan Amurrioko Instituto batean irakasle moduan dabil, eta bueno, ba, izango da, espero dugu, datorren 26an ba, gure urrengo alkatea izatea. Zeintzuk dira EAJ-aren lanildo nagusiak bere udal programan? Ba, gure taldeak prestatutako programan, bueno, lehentasuna ematen dugu gure balioak, prestatu ditugun balioari. Orduan, bueno, ba, alde batetik hurbiltasuna, gardena, partaidetza, iraunkortasuna, horrelako izango dira gure leloak, eh? Eta bueno, ba, modu batean, gero joaten bagara arlo-sarlo, ba, adibidez auzoak guretzako izango dira oso importanteak, ba, bueno, pizka bat ordenantza bategaz, ba, bueno, ba, nahi dugu hor pizka bat sakondu, eta aldatu, dinamizatu pizka bat bilerak. Berdintasuna ere guretzako oso importantea izan da, eta izango da. Ba, daukagu plan berri bat ba, sortzeko, eta bueno, ba, jarraituko dugu hildo horretatik, ze bueno, ba, gaur egunean ba, gai hau oso importantea da eta guretzako ba, ba izango da. Iraunkortasun aldetik ere ba, gure ingurunea ba, zaindu eta respetatu nahi dugu, eta bueno, gainera daukagu herri oso polita, eta turismo aldetik ere ba, hori ba, inpultzatu nahi dugu. Herri oso polita daukagu, eta horretarako gure ondare kulturala ere ba, zainduko dugu. Lehen sektorea lagunduko dugu, alde batetik formakuntzagaz, teknikariaren babesarekin, eta gero ere administrazioaren elkarlanean. Kirol instalazioak hobetu nahi dugu, eta bueno, ere herriko azpegiturak landuko ditugu, eta horretarako ba, gure asmoa da aurrentzako ba, parke estali bat egitea. Eta bueno, ba, alde horretatik ikusten dugu gero eta politago daukagu herria, eta bueno, ba, pizka bat hurbiltzeko eta guretzako ba, lagungarria izango da AP68-irako diru laguntzak lortzea, ba, ondoko herriak daukaten eta Bizkaiko ere beste herrialde batzuk de daukaten moduan, beste lekuetarako joateko, ba, Orozkokoak ere ba, pizka bat ba, laguntza hori izatea. Zeintzuk izango dira euskararen esparruan EAJ-aren politikak? Ba, guretzako euskara izango da gure altxorra, eta altxorra moduan ba, babestu behar dugu eta zaindu behar dugu. Horretarako ba, bueno, gure asmoa da leku guztietan euskararitzea, bai kalean, bai dendetan, bai udaletxean, leku guztietan ba, pizka bat hori bultzatzea, dinamizatu ba, programazio desberdinekin, formakuntzarekin, eta horrelako ekintzaia daramagu herrian ba, urtean zehar ba, horrelako ekintzak egiten, baina hori mantendu nahi dugu. Eta gero ere ikusi dugu, ba, orain pizka bat programa prestatzerakoan eta hori, nola umeak lotzen dute euskara eta eskola. Eta gero, eskolaz kanpo, ba, igual ez dut erabiltzen hainbeste, eta guretzako hori garrantzitsua da, etorkizunerako, ba, euskara pizka bat ba, handitu nahi badugu eta lusatu nahi badugu, eta batez ere, bere erabilera, ba, benetazko erabilera izatea. Umeak ere, euskara, ba, maitetzeko, eta modu batean, ez beharra moduan, baizik eta gure hizkuntza modukoak, eta hizkuntza hori ba, mantendu behar dugula. Eta amaitzeko, zergatik bozkatu behar dute Orozkoarrek EAJ? EAJ PNV aukera hoberena izango da Orozkon, eta bueno, ba, modu batean aldaketa aukera moduan ikusten dugu, eta gure proiektu guztiak ba, aurrera eramateko bai azpiegituran, bai kirolan, bai nekazaritzan, bai turismoan, bai ongizarte gizartean, eta bai arlo guztietan ba, behar dituen aldaketak ba, posiblea izateko. Horrezagatik gure leloak esaten duenez, ba, etorri geuaz eta eman botoa.